Bueno, esan dugun bezala, gaur Dori López daukagu, Nafarroako kultura zuzendaria da, eta Herriberriko antzerki jaialdiari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Dori. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo, pozik lantalan. Bai? Oso lanpetuta aurkitu zaitugu? Bueno, bai, jaialdiak lana askatzen du eta gero beste afera batzuk ere baitu, baina bai, oso gustora. Eta uste duzu gaurko egunerako eta astebururako eguraldiak ere lagunduko duela? Bueno, freskatu duela, orduan horrek esan nahi du erosoago egon gaitezkela, baina baita ere euriaren arriskua beti hor gainean daukagu, bueno, espero dezagun ezetz. Espero dugu ezetz. Pixkat ere elkarrizketarekin hasteko, aurtengoa komentatzeagatik 20. edizioa da, eta edizio berezia izango da, ezta? Bai, edizio berezia izaten ari da, zen ja hasi ginen pasaden asteburuan. Programazio aldetik saiatu gara zabalagoa izaten, ekintza gehiago daude, ez bakarrik soilik antzerki emanaldiak, baizik eta tailerrak residentzia bat daukagu ere bai, hitzaldiak, topaketak, dantza ere bai sartu dugu, aurten bereziki, arte eszenikoak pixka bat zabaltzeko asmotan, ez soilik antzerkia, baizik eta beste arte eszenikoak ere. Ahalik eta publiko gehienera ekartzeko azkenean. Bai, hori da, bai. Eta, festivala hor antolatzeko nortzuk aritu zarete lanean? Edozein jaialdi aurrera eramateko jende asko dago tartean eta jende asko atzetik eta urte osoko lana da. Hasteko agian ikusgarriena izango da zuzendari artistikoa, Luis Jimenez, bera izan da azkeneko 3 ediziotan zuzendari artistikoa, eta gero kulturrekintza, gure zuzendaritza nagusitik kulturrekintza zerbitzua, hor dauden persona batzuk eta aprobetxatu nahi dute eskerrak emateko lan bikaina egin dutelako zerbitzuko zuzendaria, talburua, teknikariak, administrariak eta gero beste enpresa batzuk ere kanpokoak eszenatokia montatzen dutenak, elektrikariak, denetariko jendea bakizu, gremio asko ibiltzen dira hor tartean. Eta azkenean, festival mordo bat, handi bat ateratzea ere eskertzekoa da. Bai, lan isila da eta askotan lan izkutua, baina gero emaitza ikusten da eta publikoak jasotzen duena hori da emaitza eta publikoa pozik dagoen bitartean, gu pozik ere bai. Parentesi bat eginez, aurreko edizioari buruz ere hitz egin dezakezu? Osea, nolakoa ikusi zenuen aurreko edizio orokorrean, balorazio positiboa atera genezake? Bai, aurreko edizioa amaitu zenean balorazio bat egin genuen, publiko aldetik oso pozik, hainbat egunetan sarrerarik gabe geratu ginen, orduan horrek esan nahi du publikoak gustora parte hartu zuela jaialdian, beste ekintzetan ere bai, topaketetan eta bar gustora, eta azken finean kalitate mailan eta oso pozik. Esan dugun bezala, aurtengoa 20. edizioa da, urteak daramatzan jaialdi bat da hau, esan genezake bai Nafar mailan edo estatu mailan eta ez dakit igual internazionalki ezaguna den jaialdi bat dela? Nik uste dut baietz. Askotan ateratzen direnean berri batzuk beste estatuko egunkaritan udako festivalak direla eta Herriberrikoa beti agertzen da. Agertzen da Olmedo, agertzen da Almagro, agertzen da Merida eta baita ere gu. Eta gure zabalera atzerri aldera ere bai horrek ekarri du bueltan gu ere egotea atzerriko prentsan. Adibidez, aurten Tunezetik ekarri dugu festivalatik ere 2 zuzendari, Portugaletik ere jendea hurbiltzen ari da, Frantziatik ere bai ikusle bezala, bai konbidatu bezala jaialdirako. Aurtengo edizioari bueltatuz, orduan, egun batzuk pasa dira hasi zenetik, baina orokorrean zein motatako ikuskizun eta aktibitateak egon dira egun hauetan? Izan ditu klasikoenak, kaba eszenatokia handian ematen direnak, horiek izaten dira publikoak nik uste dute gogo handiagorekin espero dutena, zen dira konpainia ezagunenak edo muntai handienak. Baina gero beste espaziotan izan dugu ere bai Nafar konpainien parte hartzea, bai kaban, 2 emanaldi, hasi izan genuen bat eta herenegun beste bat, eta Nafar konpainia profesionalak ere bai, horiek izan dute tarte bat Herriberrin eta alde horretatik oso gustora. Gero izan dugu, izaten ari gara erresidentzi bat ere, jaialdia irauten duen bitartean egiten da erresidentzi bat, eta gero egingo da azken aurreko egunean emanaldi bat ikusteko prozedura horren emaitza zein izan den. Tailerrak, hitzaldiak, topaketak, alde horretatik ez da bakarrik antzerki jaialdia, zerbait gehiago da.
Antzerkiari buruz hitz egiteagatik, zein motatako oberak edo autoriak landu dira aurtengo edizioan? Aurten Lorca egonda, García Lorca egonda oso presente jaialdian. Gure asmoa izan zen, orain dela 3 urtetik hasi ginenean zuzendaritza artistikoarekin, pixka bat jaialdia eguneratzea. Lehen bazeukan adjetibo bat, teatro klasiko deitzen genuen, klasikorik kendu genuen, ikusten genuen edozein antzerkia garaikidea dela. Naiz eta testo klasikoak izan, gero eszenatokian jartzen duzun muntaia oso egunekoa izan daiteke, ez du zergatik izan behar soineko luzekoak eta banikoak eta ota beste, baizik eta zuzendari bakoitzak ematen dion ikutu modernoa edo ikutu, gaur egungo ikutua, bai. Eta orokorrean egun hauetan zehar, nolakoa izan da balorazioa ikuslearena? Orain arte pozik gaude, iaia betetzen ari gara egunero areto handia, areto txikietan ere oso beteak, publiko aldetik beti Herriberriko jaialdiek izan du erantzun on bat. Eta eskertzekoa da, publiko fidela daukagu, baina baita ere jende berria etortzen da. Izan dugu Tafalla kulturgunean 3 egunetan antzerki eskolen topaketa, eta horrek ere bultzada bat suposatu du jaialdirako, elkartu dira Portugaleko eskola ikasleak, Gaztela Leoneko ikasleak eta Nafarroako eskolakoak ere bai. Orduan hor jende gaztea, egun baino gehiago gazte hor baita Fallan bai Herriberrin dantzan gora eta bera emanalditan, beraiek ere beraien lanak eszenatoki gainean jartzen, eta orduan horrek ere ekartzen du publiko berria eta aire freskoa ere bai. Esan dugun bezala, festivala ja martxan dabil, abuztuan 3 amaituko da, eta abuzturaren 3 arte nolakoa izango da programazioa, zein ikuskizun edo aktibitate programatuta daude? Espazio handian Kaba izeneko espazioan, gaur gauean adibidez Portugaletik datorren konpainia Dotxapito izena du, eta Elektra lana aurkeztuko dute, oso garaikidea da, oso, orain dela 2 urte egon ziren eta arrakastatsuak, oso arrakastatsua dira Europa mailan, eta hori izango da gaurko ikuskizun berezia. Asteburuan zehar ere baditugu beste emanaldi batzuk, Alfredo Sanzol, Nafarra, La Valentia obrarekin ere izango dugu, berak ere tailer bat, topaketa bat eman behar du, elkarketa bat. Gero izango dugu, itxoin utzi da zu begiratzen, zen buruz gehien bat, hori Elektra gaur, Sanzol, La Valentiarekin igandean, eta gero baitu El enfermo imaginario datorren astean, Molierrena, badugu beste bat ere Frantziatik etorritako La Comédie de Caen, retrato de Ludmila Nina Simone, ala du izena, eta gero Lorcari buruz hainbat emanaldi, hainbat lan ikusgai. Bereziki ere aipatuko nuke Ultimo Tren a Treblinka, Patxo Telleriarena, oso jendeak espero du ere gustu handiz. Eta gero azkeneko astean Nafar konpainiek ere egingo dute azkeneko pasea eta espero dut ere arrakastatsu izate. Komentatu duzu, Portugaleko talde bat etorriko dela emanaldi batzuk esatera. Aurten gonbidatu bezala etorri dira? Bai, aurtengo herrialde konbidatua izan da Portugal. Orduan Portugaleko arte eszeniko eta zinema eskola izan da konbidatua, eta konpainia profesional bezala, konpainia Dotxapito, eta izango dira gaur gauean emanaldi emango dutenak. Eta estatu bat gonbidatzen den lehenaldia da, beste urteetan zehar? Ez, lehen urtean gonbidatu genuen Frantzia, bai. Eta urtero egiten den goza da? Lehen urtean hasi ginen Frantziarekin, aurten Portugal, eta asmoa dugu urtero izatea herrialde edo ez du zergatik izan behar estatua, izan daiteke herrialde txikiagoa, baina aurten Portugal, lehen urtean Frantzia ikusiko dugu datorren urterako ze... Eta gonbidakoen hauek nola hartzen dute kanpotik? Oso gustora, bai gobernuek, bai konpainia profesionalek ere oso ongi hartu dute, beraientzat ere beste leiho bat da, beraien lana erakusteko, bai. Eta, esan dugun bezala, gelditzen dira egun pare bat oraindik ere amaitzeko, eta ikusleak ere jakin izan... Aste oso bat geratzen da, bai. Aste oso bat, baina egunak pasatzen dira azkenean oso azkar, eta ere jendeak igual ez dago hainerne, esan dezake sarrerari gelditzen direla oraindik ere? Oraindik, bai, badira, adibidez gaur gaueko ekitaldia iaia oso betea dago, La Valentia, Sanzolena oso betea,
baina oraindik sarrera geratzen dira eta eros daitezke bertan Herriberrin gure takilan, Ardo Museoan, hor daukagu bulegoa, edo bestela webgunearen bitartez, baluarte.com webgunearen bitartez. Esan genezako orduan, aforoa betetzeko dela? Badira, baina espero dugu hainbat funtziotan ere erabat beteta izatea, baina oraindik geratzen dira bai. Eta aurrekoarekin konparatuz, itxi zaitezkete aforo guztia betetzera? Beti egiten dugu konparaketa, lehenengo astea amaitzen denean, zenbat saldu dugun, eta aurten saldu dugu lehen urtean, baino franko gehiago ere. Osarek ere esaten du... Berri hona da, bai. Bai, oso berri hona da. Eta pixkat ere, elkarrizketarian maiera emateagatik, hurrengo urteari begira, nola ikusten duzu hurrengo edizioa? Espero dezagun hurrengo edizioa, gure asmoa beti izaten da pauso bat gehiago ematea, ez? Aurten izan da 20. urtea eta orduan pixka borobilagoa zen, 20. eta bat, baina ez dugu zergatik listoia jaitsi behar. Espero dezagun pixka gorago pauso bat gorago ematea, bai. Freskotasuna, berritasunak beti daude hortartean, ezta? Hori da jaialdiaren marka bat, bai. Beste zeo zer komentatu nahi baldin baduzu, hori? Animatzeko jendea, antzerkiak askotan nik uste dut ez bakarrik antzerkia, dozein arte eszenikoa, musika, dantza, musika ere bai, arte plastikoak, elikadura bada jendearentzat, ez elikadura fisikoa baizik eta arimakoa, eta nik uste dut momentu bat pasa daitekela Herriberrin gure jaialdian eta disfrutatzen antzerkiarekin. Dori, mi esker etortzeagatik eta kontatu diguzun guztiagatik, espero dugu oso ongi ateratzea gaurko eta aurrengo egunetako funtzioak, eta ea aurrengo urtean ere, berriz ere, arrakasta handia izaten duzuten. Mila esker zui. Eskerrik asko.